sensazioa eta liberazioa. Labetik eskatzen duguna da, bai Eusko Jaurlaritzari eta bai Nafarroko Gobernuari, lehen bailen transferentziak aplikatzea. Horrek esan gure dau, bai Euskal Herria, eskatzen duguna da, transporte garraio publiko bat eta sozial bat esortzea. Bai, gaur egun dauden enpresekaz, esate baterako Eusko Tren eta Metro, egon bainateken geu eta FEBO. Osea, greba eguna ondo doa, salatu behar dugu bai zerbitzu minimoak gehiezko izan direla, irailen 17an beste greba eguna egongo da, jarraituko dugu hor komite bai Renfe, FEBE eta Adifeko komitera zirretan batera jarrituko dugu, baina gu jarrituko dugu gure mesua eskatute. Garraio publikoa, lehen bailen sortzea, zera, transferentziak aplikatzea, eta urrengo urratza bi izango da, irailaren 26an, beste urratz garrantzitsu bat, lortzeko eskatzen duguna, eta aldi berean be, ahalik eta azkarren joateko Espainia.